Someone who needs me, someone I've needed so long. For once unafraid, I can go where life leads me. Somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of long before I knew. Oh, someone warm like you would make my dream come true. Yeah, yeah, yeah. Bueno, ikusten duzuenez ni prest nago eta orain lua ikusiko dugu, luari egingo diote, ulea lixatuko diote, ikusten duzu ja martxan daudela. Gero, berari ere orraskera bat egiteko, oraindik ez dakigu ze orraskera izango da, baina lehenengo eta behin hori da, lixatu egingo diote plantxan. I can say, this is mine, you can't take it. Long as I know I have love, I can make it. Bueno, ja hasi dira lu orrazten, eta lehenengo eta behin eman dotze sikuan olako protektore bat bezalakoa. Esaten diakona urre fluidua, ez? Oro fluido esaten zaio, eta da horrela detzen zaio olio ezberdinak daramalako, ezta? Bai. Elua, olio ezberdina dauzka, eta da oso ona ileari brilloa emateko, eta ilea asko zaintzen dau, oso ondo izten dau, suabeago, ikusten duzuen moduan luak ilea asko dauka, eta kizkurra beraz garrantzitsua da, ezta? Horrelako produkturen bat ematea da. Bueno, luari eman dion, zuri eman dizun babesle hori, da apur bat babesteko, izenak esaten daren bezala, plantxeko berotasun horri, ezta? Egia da plantxo horrek ez dutela ilea estropeatzen, baina ondo dator, purtsu bat babestea bero asko daukalako. Baina babesle horrek gauza askotarako balio da, ilea osasuntsua gukitzeko, brillo gehiago izateko, edozein momentutan eman aldozu ilea garbitu eta sekatzen duzunean ematen duzu hori oro fluido hori eta ilea benetan ondo geratzen da, merezi dau. Bai, nik hau etxean daukat eta ematen dut, plantxak egite ditudanean edo ile kizkurra uzten dudanean, bukatzeko, ez, metxoi batzuk markatzeko hau erabiltzen dut. Baina, erabilera pila bat ditu. Bai, nik adibidez, ilea garbitu eta purtsu bat zikatzen dutenean, ematen dut produktu hori eta brillo gehitxoago izten dau eta ilea oso suabe eta igartzen da pilo bat, Gainera orain, plantxan aurretik eman didanez, plantxen berotasunarekin vitamina horiek, olioak dituen vitaminak, ulearen barnean sartzen ditu berotasun horrek. Beraz, tratamentu bat bezala da. Bai, azkenean vitamina dira eta vitaminak oso garrantzitsuak dira, ilean bertan asko galtzen ditugu, bai estresagatik edo beste gauz askogatik, eta likido honek vitaminak dauzka eta hori, berotasunakin hobeto barrura sartzen da. Nire gainera, gauza hauen produktu hauek gustatzen zaizkit pila bat uzina gaitik, Ana. Ze uzin gozoa, ez da? Baina produktu guztiek, Niri eman didaten laka hori horrela geratzeko. Jateko bezalakoa. Normalean lakak ez daukate bate usain honik eta ahora sartzen zaizunean ere ez da bape agradablea eta... Azkenean, txampua erabiltzen dugunean, maskarilla, batzutan zikatu ondoren galdu egiten dut pizka bat usaina. Azkenean, erabiltzen badugu lakatxuren bat edo olako produkturen bat orrazkera bukatzeko, usain hori mantentzen dugu egun osoan zehar eta ona da gainera, usaitzea ondo,
Bueno, orain hemen ikusten ari zareten produktu hau da, lehen hitz egiten ari izan garen oro fluido hori. Bueno, balio da gauza askotarako. Lehen esan dugu moduan, adibidez, ilea babesteko, berotasunaren kontra, baita osasuntxoa ukitzeko, brillo gehiago izateko, eta esan beharra dago ilea pizkat humedo guztiz zikatu gabe izan eskero eta eman eskero, zikatzeko denbora, tardatzen den denbora erdiraino jaisten dago, ez? Hau da, lehen hau zikatzen da ilea. Badirudi gauza raroa dela, baina egia da, Hau eman eskero asko sarina zikatzen da ulia, Da, esan dutzueten moduan, oro fluido daude, hainbat etxe egiten dituztenak gauza hau, likido hau, eta egia esan oso osasuntsua da, ilearentzako bitamina asko dauka eta merezi du. Bueno, luari ja lizatu diote ilea, ikusten duzu bezalako guapa dagoen, lehen be bai, baina orain... Kambioa dago, bai, aldaketa. Eta, bueno, ideia da, hemen diadematxo bat jartzea, lasadatxo bat eraman diadematxo bat, eta atzeko alde hau kardatzea, ezta? Volumen gehiago ematea, aurrekoa lizatuta, eta atzekoa hori hasita portxo bat. Bueno, baina hau gainera, izango da horrazkera oso erraza, ez da anaren bezain hori... Komplikatua. Bai, komplikatua, hori egitea. Beraz, hau eretzean egin dezakezu hartu apunteak. Bai, orain asko eramaten da diadematxo horrek, edo zein motatakoak daude, eta ikusiko zu zelan egiten den, eta gero praktikan jarri etxean. Ikusten dugun moduan, ilea kardatzen hasi da, horretarako da metxoiak hartu, eta gutxinako horraziarekin berantz egin, lehen esan dugun volumen hori lortzeko, ez? Atzeko alde horretan. Nik uste dut oso ondo geratuko zaizula. Bai, ez? Bai. Nik gogoratzen dut ilea kardatzerako orduan nire amarekin gogoratzen, ez? Bai? Bizi osoan kardatzen, lehen asko kardatzen zuten. Bai, asko pila bai. Ez dakit, 70. hamarkadan, nolako volumen askoko... Bai. Niri asko gustatzen zaite, Nik askotan, behar duanean edo zein lekutan volumen pizka bat, ematen dietu horre kardatik pizka bat, eta horre ja lortzen duzu, ez asko, gero... Bai, hori da. Zaila ez izateko kentzea, Bai. Orain, volumena asko eramaten da, barriro be, lehenko moduan sasoi bat egonda ez da eramaten, eta oin berriro eramaten da, orduan, exageratu behar dugu, ze gaur egun eramaten da, oso modan dago, tendentzia da, eta bifazionen, hori nahi dugu erakustea, ez da aldanik eta tendentziarik gehiena, ez? Zer eramaten den erakustea. Bueno, ikusten gabiz, jarraitzen da bela, zelan volumena ematen, ez da, atzeko alde horretan, esan bezala orain asko eramaten da, eta orduan esageratzeko asmoa. Orain eman dutzen likido hori da gasgabeko laka, ekologikoa, lua, eta ez dau kutsatzen, orduan hobea da, eta badirudi oso ona dela eta aguantatzen da dela. Gainera ere, usaintzen du oso ondo. Oso ondo honek bai, limoi usaina bai. Begira, diadema jartzen ari zaio. Lasotxo batekin, zelako polita, ez da orain asko eramaten dira horrelako diademak, buruan jartzeko, apaintzeko, eta lua oso guapa dago, Polita, Bai, oso polita da. Bai, eta hori, lasoak esan dugu moduan, lasada horiek orain asko eramaten dira, Oso polita geratzen da. Hau bai dela oso erraza. Oso erraza da, sotxan oso moduan, ez da? Atzeko alde hori kardatu apurtxo bat baino ez, aurrekoa liso utzi, eta gero, diadema hori. Hori edo beste edozein diadema orain 1000 daude, ez da, merkatuan. Eta nik uste dut, edozein lookeri edo outfiteri, ematen dutza bako itxura poli bat eta goxoa liberatu. Bai, ez da? Itxura goxo bat ematen dio. Gainera, erabili dezakegu, ez dakit, egunerako erabili dezakegu osagarri edo diadema bat olan, ez dakit, kolore, eguneko kolorekin, ez dakit, ian edo kolore olan bizkat neutroagoak edo. Eta gaurako
eman aldotzagu, bai, hori da. Pizkat brillanteak, edo, ez dakite, plateauak, urrezkoak, ordan horre eman diezaiokegu, hori toketxue, gauerako tokea, Eta orain botatzen ari zaion esprai hau, brilloa emateko baino ez da, horretarako bakarrik, Nahi izan eskero look hau apurtxo bat esageratu dago egin, volumen gehiago jarri altzaio atzeko aldean, eta gehiago markatuko litzateke. Baina, lua goren hau ondo dago. Bai, hori izan daitekeana, gauerako ez dakit afari bat edo gauza berezi bat baldin badaukagu, dena exageratu egiten dugu, orduan volumen gehiago eman, osagarri hori berezia izatea. Bai, kolore, apur bat gaueko kolorea gehiago, urre kolorekoa, beltza, brillanteekin, eta baina goizerako bada, ez dakit, pintxotxuren bat edo joaten hartzeko, horrela perfecto. Horrela nobeto, Bai. Bueno, Lua, zelako guapo zaituzten, ez da? Ana. Bai, aldaketa handi eman dugu. Bueno, ikusten duzuen moduan, gure hilea aldatu da, 5 minuturen barruan, listo jarri gara. Eman dugu zuen bai, enbet trukotxo etxean norberak egiteko bai. Bai, ikusi duzu ezean egin dauen betizak, look ezberdin hauen, oso ezberdinak dira, nire pizkate kompletuagoa, nirea oso erraza, baina hemen zerbait faltatzen da, luka osatzeko. Falta zaigu makillajea, luka osatzeko, baina horretarako datorren saiora arte itxon beharko duzue, beraz datorren astera, gaur honekin konformatu beharko zarete. Bai. Beste bat artera.